Arratsaldeon, Pariseko Euskal Etxean gagoz, Diputaziotik, Azkue Fundazioaren izenean presidenta daukagu, Josune Aristondo, eta Euskal Etxeko idazkariarekin gaude hemen, Arletekin. Arlet, arratsaldeon. Arratsaldeon. Gazte pila ikusten doa hemen, Zenbat ume eta zenbat gazte dituzue momentu honetan? 18 urte baino gutxiago badira 30 bat haur, eta badugu ere gazte batzu hemen bizi direnek, 30 bat. Hemen paixera etortzen dira lanetako edo estudiendako, eta hemen bizi dira urte batendako. Osondo. Josune, zer dakazue? Bai, euskerazko eskolak ere, klaseak ere ematen dituzue, eta ez dakit zenbat gela dituzen horretarako, eta zenbat ikasle duzuen euskara ikasten, Euskal Etxean, Parisen. Badira 70 bat ikasle, hemen, zonbat lau taldetan etortzen dira atxetan, gau guziz bada talde bat egiten duena, eta urte osoan ikasten dute. Eta beste zerbait ere ikasten dute, ez euskara bakarrik, ez da? Beste gauza batzuk ere bai? Beste gauza bat dira, kantia, hanitz, badira 3 talde, gizona batza eta mixtoa, eta bada ere dantza, haurrendako eta gehienendako. Euskaldunak, Parisen ere dantzan eta kantuan, orduan. Euskaldunak ez direnak ere etortzen dira. Erbesteko jendea etortzen da. Zonbaitzu eskualerian sortutu dira, eta beste batzu frantziatik eta beste resumetik etortzen dira, paixen bizi direna, badugu japones batzu eta egiptanoa eta beste resumetak etortzen direna. Igez, etorri ginenean, biblioteka hau ikusi genuen, baina baita ere jantoki eder bat ikusi genuen, udabarrian eta udan erabiltzen duzuena hemen euskaldunak elkartzeko eta sukalde ederra eta ospakizunak egiten dituzue, baita ere. Hanitzetan, asteburutan, igandetan edo lagun batetan, heldu den lagun batean izanen da besta bat gaztentzat, eta zonbaitzutan igandetan bada mesa, eskuaraz, eta gero jatia. Danetarik, erretxiki bat bezala da Euskal Etxea orduan. Ongi segi eta izan ontsa eta asko jolastu. Mil esker.